Leire Ordoñez Manterola naiz, hemen aurkitzen gara Donimak dendan, Pasai Antxon zehazki, eta nire amak eta nik eramaten dugun argazki denda bat da. Euskaraldia guretzako azken finean euskararen alde edo egiten den jardun bat da. Betidanik bultzatu dugu euskaraz bizitzea, orduan ere gure etxe honetan euskararen erabilera bultzatzen duen beste jarduera bat. Aurreko euskaraldiari dagokionez parte hartu genuen, aho bizi bezala. Egia esan da, jendea ere errastasunak handiagoekin edo zuzentzen zen guregana, eta belarri prest zirenak ere ikusten zen nola giro bat sortu zela hemen herrian, azken finean euskararen inguruan. Gaur egun aniztasun handia dago eta hizkuntza anitz daude. Orduan zaila da, denok igual ez dutelako ulertzeko aukera izango, baina hitz gutxi batzuk denok ulertu ditzazkegu, egun on, eskerrik asko, edo horrelako hitzekin hasten baldin bagera, azkenean belarri prest bihurtu gaitezke, eta hori da lehenengo pausua, Hurrengo belaunaldiak datoz, eta gu izango gara hurrengo belaunaldiei hizkuntza hau erakutsiko dioguna, kultura transmitutuko dioguna, orduan uste erantzukizun handia daukagula hor. Eta hitz egin egin behar da, hizkuntza bat hitz egin egin behar da, erabili egin behar da. Hurrengo euskaraldian parte hartuko dugu euskara maite dugulako eta nahi dugulako ere euskara kalean egotea, komertzioetan egotea, enpresetan egotea, komunikabideetan egotea. Harigune bezala parte hartuko dugu eta animatzen ditugu beste enpresa batzuk ere hortara. Azken finean, bakoitzak bere zatia jartzen baldin badu, asko egin daiteke, asko lortu daiteke.